Ze leku ederra senpereko lakua. Oso. Zuk uste hor estropadarik jokatu daitekeela, Maialen? Hor estropada? Bai. Bueno, bakizu zer izango den honena. Zer? Gure gaurko gonbidatuari galdetzea arraunez eta estropadez asko baitaki. Biba Jon Salsamendi! Kaixo, Jon! Arratxaldeon, Arratxaldeon! Ze handia zaren, Jon. Zentzu guztietan. Hori oso relatiboa da, handila da txikia. Bueno, baina senpereko lakuan estropada bat jokatzeko beste bai. Han jokatuko zenuke estropadaren bat? Egin izan da. Bateletan? Batelekin eta, bueno, suposatzen pixkate... Akotatuta pixkat. Ikuskizun bezala hola, baina bai, zerbait dinda, baina ur motagatik oso egokia arrauneako, baina... Txikitxoa. Tira, zentratu gaitezen aurtengo eskola beldigan hasi delako, dagoeneko lau estropada jokatu dira, eta zuek 6. postuan zaudete, 27 punturekin. Nolako balorazio egiten diozu hasiera honi? Ba, nahi nuke gorazio hongo baginake, baina, bueno, dana gure alde esate aldea, iruditzen zaite 6. izateko baino lan txukun oin deula lau estropa hobetan, baina kirolak azkenen kirolen, esan nahi dut, emaitzak esaten dute, nun zauden eta zein zaren, eta, bueno, 6. baldin magea, gu baino 5 biak izan dialako momentuz, eta guk gure buruai erronka jarri diogu udara ziratik, bueno, aurreneko lauretan, horrezko txanda hortan egoteko, bueno, erronka hori esan bezala, eta momentuz ez gaude hor, baino ez dugu etxiko azkeneko egun arte eta azkeneko palada arte hor geteko bide hortan. Haizeak baldintzatu ditu estropadak lehenbiziko 2 asteburuetan, Galizian eta Zierbanan ere bai, pasaden igandean. Ze antzematen duzu, sorpresa asko izango dituen denboraldia, aurre ikusten duzu? Bueno, nik uste urteroko kontua izaten dela, gertatzen da, normalen gehiago goatzegea, kanpo eragin horiek norbeai kalti daite joren, orduan goatzegea asko ez da. Gure aldekoa danen, ba, igual, anekdota bezala uste dugu. Baina, bueno, uste, ez dala, alako sorpresik izan. Sorpresa puntuala izan zen, igande honetan, guk pertsona izanik fallatzia normala da. Baina gaur egun big data eta olako gauzak, inteligentzia artifizial da gauzio denak, bueno, egualdia iragoki jonez, itxas baldintzak eta bar, desente bilatzi ditugu, eta nik uste igande honetan inorketzule espero alako aldaketa, hain denbora gutxin. Nahiko egonkor esan, txalupa guztik palka gabe atera ginean, eta bar, eta azkeneko txandako batipat desente sufritu genuen. Baina olakua igual puntualki ez da espero, baina jakin badakigu gertatzen dela, eta gertatuko da hemendik aurrera ere. Larumatean Kontxan, hor aurrean ibili zineten, irabazlearen gandik 8 segundutara. Hori da, zuk diozun horien benetako maila? Bueno, bentsat guk horre honai dugu, ezta? Eta larumaten inbaldin bagenun, inaldezakegulako da. Horietzan karambola bat izan edo loteria tokatu zitzaigulako. Larumaten nahiko arratzalde egokila izan zen, hiru txandetan. Guk aurkari zuzena gure txandan ondarru bila izan genuen. Danok dakigu ze maila duen talde horrek. Eta ondarro bilak irabazi zigun, 5 segundogatik, baina, bueno, estropada guzti non ginean beraien abiaduran engantxatuta. Merito handiko estropaden genuen, emaitza oso lortu genuen, igande nahi genion horri jarraipena eman, baina ez genuen lortu eta horregatik gaude 6. oain, ez da? Baina, iruditzen zaite laun baten genuen hori berriz indezakegula, eta horrek eramango ligukela gorazio, baina onartu berdeu, igandeko punto galera horrek, liga modelo honek hori du, puntu asko galtzen dianen, gero errekuperatzen ez dela bat ere erraza, hori da. Eta orduan, bueno, hankak lurren ditugu eta humiltasunez onartzen dugu gure postua momentu honetan zein dan, baina humiltasunetik hasita, ambizioare badak hau eta gora biratu nahi. Eta gaina, guk ezin dugu aitzakilek jarri, hori jok beti du persilua. Hori da, zuek hori osate. Hori jon irabazio galdu itea. Saiatzeke ikasten, baina... Eta Orio aipatzen ari garela, larun bat honetan herrian bertan, Orion izango da estropada. Zer egingo du Oriok? Irabazi, ala galdu. Erezia izango da. Posturen bat sinatuko zenuke? Gu bigarrengo txandan geha, eta gu saiatzekea gure eskudon horrei nota jartzen. Eta gu saiatuko geha gure mailik honen ematen, gure lanik honen ematen, da hori gure txandan demostratu berko dugu. Txandan Bermeo izango dugu aldamenen, Kabore izango dugu aldamenen, Ondarrure bai, talde handik dira, eta aurreneko lana da txanda hori irabazten saiatu eta irabaztia. Eta geroko matematikak ondoren ingo ditugu, baino, nik uste polita izango litzakela, herriko estropan, trampa estropak izatea, normalen dira Zierbanak. Larumaten irabazizun,
Donostin, eta iganden bere herrin, kaput. Beraz, Eta ia adi-adi herri ibili guztietan, beharreko, ezta? herriko taldia inaikua kostatzen zaio banderak irabazten, baina, bueno, saiatuko gea lan omatea. Hori zergatik da ba. Presioa Ez edo... dakit, baina estadistikak dio, herrin eta, bueno, igual pentsatuko gure, futbolen da esatea, etxen jokatzia hobi izaten da. Zale egin da jolaztea beti errezagoa dela. Bueno, baina estadistikak Igual apurtzeko... kasualitatea da, baina asko kostatzea herriko bandera Etxean gehatzea. etxen mantentzen, bai. Estadistikak apurtzeko daude. Baita. Jon, Iker Zabala, Santurtziko entrenatzailea hementxe izan zen orain dela gutxi, eta aurre ikuspen bat egin zuen Euskolabel Ligaren amaiera zela. Eta guk galdetu gunion, nola ikusiko dugu Euskolabel Ligaren amaiera, eta aurre ikuspen bat egin zigun. Egozu jakin zer esan zuen hori buruz? Bai. Begira. Donostiarra, Barruan, jaka, eta Barruan? zemarren jarriko dugu. laugarren. Laugarren? Bai. Osongi, badugu laugarren postua. Urrengoa, Xabi Prest, hori jo, Kanpoan, kanpoan. bai. Xabi, kanpoan. Aizu, Hau dugu entrenatzaile guztiekin, nik eh? esango dut hemen araunen ari diren guztien omenez, ohorezko txandan egotea, zerbaitegatik da ohorezko txandan egotea, ohorea, eta hor egotea oso zaila da. Hau ingo dugu entrenatzaile guztiekin, eh? Baina, eski, Santurtzi. Santurtzi barruen, Barruen. barruen, lelen. Gauzak oso Ongi. garbi. Maialen, hau gustatuko zaizu. Prest. Ondarribi. Barroan, barroan da bigarren. Bigarren. Hortxe, eta zema segundura. Ni nahi baino gitxi hau. Urrengoa. Bermeo. Barruan, Barruan. barruan da hirugarren. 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 Bai. Bueno, Bueno, bustizara, bai. Nik askotan bustitzen nahi. Arraunaria da. Bai, bai. Bustiko ez da, ba? Oin grabatu, argazkiatara eta ikusiko dugu. Haze jatorra. Bueno. Bueno, zer diozu? Bueno, Iker kolega izateaz gain, nire laguna dela. Ni Bermeon 4 urte entrenatzaile izan itzan, da nire arrolaria izan zala, eta asko ikasi dula. Zer Hemendik ikasi aurrera du lagun adibidez, izango. egia da, zure arraunarietako bat izan zela. Zer ikasi du zure ustez Ikerrek, garai hartatik? Ikasi edo behintzat lortu, nik beti Iker ikusi dut, nahiko, ez dut esango, bakartia, ze beti taldetan eta taldek lideratzen, eta nik uste behibilbidea handila dula. Baina nik uste lortu dula entrenatzaile bezala gehienak kostatzen dana, eta ez da banderak irabaztia. Da taldiak zuregan konfiantza itxua eukitzia. Irabazi edo galdu. Eta hori behak Santurtzien alako proiektu erraldoi baten lortu baldin badu hori estilo estropaden emaitzak eman, hori egunerokotasunak eman dio. Eta orduan, hortik zerbait bere jarduteko moduan edo zerbait ikasi du edo badu bere barruan, ze uste hori dela zailena, eta hain denbora gutxin, alako oiotegi baten benetako hartzai izatea, eta zure eskutikan jatia, zure taldekidek, hori ez da bat ere erreza, eta nik uste hori Ikerrek lortu dula. Tira, Jon, berari eskatu genion, ohorezko txandau betetzeko, zuri ere eskatu egin behar dizugu. Inungo arazorik gabe, guk banaka esango izkizugu, trainerua, kontziak, eta zuk esango iguzu barruan baldin bada ze postutan, bai? Zuek azteko fallo handi badakazu egon txera. Ondo, bota. Ligan ohorezko txanda, horreneko laurak, arrauna eta trainerua ez da liga bakarrik. Eta gu hori jotarra gea. Eta hori joan esan de leheno irabazita galdu iteala, baina hori joan irabazita galdu kontuk setiembren teia, eta setiembren badolako estropada handi bat, eta hori beste tema bat hortik ez tezu galdetzen. Nik esango etena da, hemen irabaziko honak setiembren ez duela irabaziko. Ara! Ados. Bueno, bai, Beste guztia jarri Ikerrek esan ditun laurak. Hor geratzen da. gozen banaka. Zarautz. Barruan edo kanpoan? Barruan edo kanpoan, zesan ez, horrezko txandan? Horrezko txandan, barruan edo kanpoan? Kanpoan. Bigarrena, Ares. Kanpoan. Donostiarra? Kanpoan. Santurtzi. Barruan. Eta ze postutan jarriko dugu? Aurrena. Eta irabazte espadu, porrot. Gogor, Jarri ez Lekillarra, Izuntza. Kanpoan. Kanpoan. Kabo. Kanpoan. Tiran? Kanpoan. Bermeo. Kanpoan. Adie. Baina banderak irabaziko ditu. Zema gauza esaten ari Zema gauza esaten ari den, bai? Presto dute?
Hori jo! Barruan. Eta nun jarriko dugu? Asko kostatuko zaio, baina azkeneko paladan baldin ba ere lortuko dugu. Eta nun jarriko dugu? Laugarrena. Laugarren postuan, ados. Baina barruan, Hondarribi. Barruan. Non jarriko dugu? Nahi desuntokin. Nahi desuntokin. Nik uste eta almena dutela bai irabazteko, bai bigarren, hirugarren. Xabi, zure Baina, esku. errespetuz, Santurtzik lehen gortin irabazizun, liderra da orain ere, eta nik uste berari dagokiola postu hori momentu ondan mintzat. Bigarren Hondarribi. Ondarroa. Kanpoan. Kanpoan. Eta Zierbena. Zorionak Ondarroai, igandeko Bai, horixe. banderakin, historikoa. Zierbena. Zierbena barruan. Barruan. Geratzen, hementxe. Hirugarren. Zierbena angetik ere izango dut, barruan ez badia, beraiek ere porrot. Hortxe. Bueno. Guke bai, Erako pronostiko egin Guke duzu. bai, Zirelako, nila urduri eren ez. pronostikoa, Ama gauza, dudana, Eta esan du, hemen irabazten duenak, Kontxa ez duela Kontxa ez duela irabaziko. irabaziko. Uf! Hau Oin gordeta. kontxako pronostikoa, Bai? hori hor geratzen. Ja, zita, mina zita. Jakingo du, Igarbi dakat, baina hori hemendik hilabete terdi haula gero. Hobe esatek. Oie, geroxeago. Hau gorde egingo dugu, Bai, noski, Hau gordeta geldituko da. Badakit isilik oti asko zodia izaten dela holakotan, baina uste isilik egoteko Ondo egin duzu, ondo egin duzu, bota. Hau Joni ere gustatuko zitzaion, zen bera dantzaria ere bada. No, Hor, daukate, bai. Nik hori nekin. Dantzaria, musikaria. hori Jon, Arribil dantzataldia, Bai, bai. baina nire garaitan, Arribil aurretik, Gorzintzi Euskal dantzataldia izan zen, Benito Ritmasiu gendula, eta ni bai talden herriz erribiltzek ginen, da Euskal dantza jaietan, da bar, eta sueltoko txapelketan haritzen izan, bai. Hori jakin izan manu. Arribil leun da pareja. Hori jakin izan manu, Victorio Eugenia jarriko nuzu lantzaiken. Baina urte asko pasadia, urte asko pasadia. Hori jakin dugu, Jon Salzamendiren kontu txori, eta orain, Marta Elbirak gauza gehiago jakin nahi ditu, edo jakin ditu. Hori da baina, Eta, zutaz, kuskuseatzera joan nintzen eta inorketzuen aipatu dantzaria zinela. Beraz, ez da gini. Badaude frogak. Hala ere, Orion, horia, zure kamiseta, zure pultxera ere bai, ez da? Bai, horia da. Dana balkoi guztietan horia, ze polita, banderak, zapiak. Ez dakit tentxoro presio gehiegi egiten dizute olako gauzek, edo ez? Bueno, hau arraunetxeko giltza da, beira. Arraunetxeko giltza da. Ez da, Gorriak eta zegoen, ez? Gorriak durdina ez zegoen, hori izan. baina, bueno, azkenen Orion bizitzeko modu bada, eta udara jatzen danen horia protagonismo handi hartzen du, eta Oso politia egoten. Oso polita. Eta horten ere berdin. Eta jendak maite zaitu. Holaxe esango dizut. Nahi duzu ikusi? Hori hitz fotologia horiek, entzun ondo. Zure erradiografian horrelaxe kontatu dute. Entzun ezo? Hauxe da, Jonen erradiografia. Asmatu behar duzue nori buruz galdezka gabiltzan. Bere abizena da hau. Rokerua, triangulo, ez dakita. Saltzeko aldo. Eta bestea, bigarren zatia? Hain. Salsa da mendilla. Salsa mendi. Salsa mendi. Eta ez, que triangulua eta hola txatuta gu... Katora gizona. Omilia gainetik da oso ono. Gustora zaudete berarekin, Bai, gustora gaute. Urte pasa zailo, bagizu, kendu izke, mutilak eta... Baina kanterako mutilak indabiltza eta ez dira gaizkibiliko. Zela guzta gaude. Paseatzen duenean esaten zuen, Jon, ez daki zer, ez daki nola inberdezue. Bai, herriko jada ziero. Herriko jendiak indoz, jepa oso ondo arreglatzea eta gude bai behakin da. Inoko peik ez gau. Aspergarria da. Aio, Koldo! Ze komentatuko du, Joni buruz? Bezako arraunareia oso izan zen begaraian, da entrenore bezalera demostratu du. Badala, hori jokin 2017ko bandera kontxatik ekarrizun, hau izan zen ikusgarria, minutu baten 24 segundo nola jantziskan urdei behiri, ez da sinisteko ikusi gabe. Pertsona oso irikila da, eta simpatikoa da, bai, dano ekazuite gu, eta hori jo oso inbolukautora dago. Oso jatorra. Bai. Maite dezuen pertsona bat. Asko. Maskarina?
Amarilla. Pultserita? Amarillo. Orilla, bai ala bai. Dana hori jo bai. Ola jantzita normal, baina batean, jak, detailea. Ba, kamiseta hori da arrana beti emangoet. Bai, Ba, ni bai. Ni gaur etorri nezola, Baina zuria Ez da, pixka, amarillo limón, holako. Balkoi guztietan ikusi ditugu. Baina gehienetan bai. Hemen, oria... Arraunen asteanen, jendearen hori jo olaztoki gehienetan bantzea ikurriña, otrapua, hona ez bezala ditu, hartzia. Bueno, Eta jon gustora ongo da, beste balkoi eta... espero bai, ez? Mesutxo bat jonentzat. Pues, animo, eta urtia zuk esan zenun, akaso aurtengua etzala anona izango, baino saiatu eta bakizu aurrena bebetik hasi eta goraino jungo eta danen arten lortuko du. Jon, segi aurrea, oin arte bezala. Hori jotarra gea, eta arrauna da guretzako dana. Osea, sentimentu oso zua. Oan jon dago, eta netzako mundial. Ni oso guztua jonekin. Beti bezala segitzeko eta oso posik gaudela beakin. Hozi da, galdu irabazi, baina, bueno, beti aurrera. Jon, musu bat, hemendik. Musu bat. Bi. Hiru agian. Gehiegi. Bai, nik. Oso polita. Baina musua garesti. Garesti. Orio mundiala da. Oso herri jatorra. Oso ondo pasatu genuen. Eta ikusi duzu? Bai, maitatua da. Ba, nik esan dut hori jon, kulturalki arraunekin irabazi galdu, hori oso gorra da. Baina ni beti arloari dezatez joet, irabaztia ez da beti aurrena gatzia. Eta hori garbi balimako ez dut hankak lurren da humiltasuna, eta ez dut nik uste jakin berdala zeintzean, noa nahi desun jun, eta neurri hartzen bai jozu, aurrena izango bere badu irabaztia. Ogan izango, ez duten hori jo kontra hori, aurrena, bueno, hasi nahi balima deu, nik uste jakin berdala butzako bantxe irabaztia zer dan, lehen horizko txandak eta esan ditugu, nik uste bantxe proiektu hontan, oandala biegun Facebooken ikusi un argazki oso polit bat, hori joko bi mutil gaztea saltzeia bizikletan, espiko jen, txalupa beira, ezta? Hori joko gazte asko bezala umek, beira hola. Oandala lagurteko argazkia da. Bizikletan dauden bi mutil horiek anatiak dira. Bi anai horiek larun baten Donostiko estropan hori joko txalupan zauden. Jon eta Mikel Izarralde. Eta horiekin nahi geha. Orduan, ze eskatu bertzat jo mutil horiek. Orduan, pixkat ikasten badau nik uste, aurten ere, jendiak disfrutatzia dakala gukin. Pazientzia behar da, Irabazi bezala ez dakit, desberdin, baino, eta nik ez detezan oendik, ez zerra irabaziko ez teunikan, Hori argi dago, bai. Ambizioa bat olako. Batez ere, ez da? Estropa da, estropa. Noski. Psikologia puntu hori oso beharrezkoa da, ala ere, kirolean eta arraunean. Bai, eta gaina, pentsa talde lana izanik, talde kirola izanik, are gehiago, ez da? Bakarka garrantzitzu balima da, horren beste buru, txalupa batek pixka representat, txalupa batek 12 metro luze ditu. Eta 14 gizon edo emakume dijoaz. 14 gizon edo emakume bakoitzak bere buru, bizitza, inguru, kontestu, sensibilitate, egunerokotasun, eta horianak 12 metrotan konzentratzea. Ba, pentsa ze bomba da hona hor, ez da? Eta hori dana ondo dijoanen, edo lortzen danen, ba, sentitzen dana hainbestekoa da, ba, heltzen dizula horren beste urtetan hortan jarretzeko bestela, negozio txarra, oso txarra. Zepoleia esan duzuna. Zepoleia esan duzuna. Txalupa barruan konzentratzen da, eta herrian bertan ere bai, ez da? Ze iluntzero txalupa aurretik pasatzen denean, jendea ere oso adi egoten da. Badulako, nik uste badulako elkar sentimentu hori, ez tekit, hor badu sinergia bat ez tekit zer dan, ez tekit ze atrakzio motan, gumetan korrika jote ginen atzaleko zazpitan, moialdea abertxalupa pasatzen, eta 2 segundutan ikusteko, eta ez tekit, bakizu pasako gala eta ikusi berra da. Lenguan Peña Petrile zautu genuen. Oye, ja Petrilla dia Peña baino que jo. Ja Petrilla, Hortze den, Galiziko vuelta eginda, Galizian egon ziren. Eta lasai zuen, behir edo, zian al. Kritikatzen noiz behinka. Lasai lezo, eta bada jende, itxaspe da playatik gora don bideo baten baserri bat, itxaspeko bidea esate hona, edo kukuarritik, edo Sarozko gapinetik, edo espigoitik, katalogokin, prismatikokin, entramentuk segitzen ditun jendia, egun etor, edo etxeko balkoitik, herriotik pasatze ganen,
bado, eta nik uste hori fisikoki hori ikusteaz gain zerbait sentitzen dutelako bala, ezta? Zuok ere sentituko duzu, trainera barruan egon, eta hori ikusi eta entrenamentu batean. Eski hori gabe, lehen esan dut, Arrauna negozio txarra da. Arrauna garai baten entrenatzaile rumano batek, oso garbile izan zen, remo duro. Remo, zer zegoen dela, ez tegizen bat mende, zigorrik gogorrena, galera eta Arraunea jutia da. Gilotina baino okerro. Eta orduan, beste zerbait egon berdu horrei esplikazioa bilatzeko. Eta gaina, ez da bakarri, ez da filosofatzen hasi nahi edo zerbait abstraktotaz. 2017 egin genuen ze pixkate jendian laguntza horren bila edo, eta ez da simbolikoa bakarrik. Ez que estadistika diote, zenbat eta elkartuo eta zenbat eta sentituo, azkarri biltzezela. Zergatik nahi ez galetu, baina azkarri biltzezela. 2017ko etzen izan horiok irabazi zuen kontxa zoragarri ura? Bai. Hala izan zen, bai. Urte ikusgarria. Orduan izan zen, bi erugun lehenuo, entrenatzailea okurritu zitzaion, arriskatu zen, baina WhatsApp bidez, herriai eskatu zion, edo zaleguai, ostiral hartan, bi egun lehenago, moila arrimatzeko, esan deun, behira egote dian, moila arrimatzeko, bultzada hori bergendulako, oso zaila izango zara, baina lortuz gero, pentsazazue, parte izate horrek ze suposatuko zuen izango zala, ez? Eta lortu imenu. Eta irudiak izugarriak izan ziren, batez ere natura, egun hartan itxasoa orain ari gara irudiak ikusten, nola zegoen itxasoa egun hartan, olatuak, pelikula bateko irudiak, ezta? Egun hartan geratu zitzaizkiguna. Zer pentsatzen duzuzuk irudi hori begira? Ja urrutu egaten zait, Oain kompetizioan sartu eta gaude, eta gertatzen dena, izan zen nire aurreneko urtia oain ziklo hontan, aurreko lagurtek Bermeon egon itzan, eta arrakasta desiente izan genitun, baina oso berezi izan zen, ez gara kontatzen hasiko, baina 1000 motibo ezberdinegatik, eta bakizu ze pasa izaten egun hortan. Eta hau, ez bilbaina da bat esan nahi, baina ezke banekin gertatuko zola. Begira? Ezke banekin gertatuko zola. Baina banekin provokatu inbergen nula. Banekin etzala zerutik eroriko. Banekin etzala beste inorketzula ingo guk inbergen nula. Eta baina ez tekit, barren indekazu zerbaitik esate izula, eta horregatik, WhatsAppana egunero entrenatzen iteken dituen 1000 gauzak, bezperan gaueko ordu bat akarte kluben honitzen 1000 gauza aldatzen, burutik pasatzen zitzaidan gauz guztik, onak ziala pentsatze banitun, initen itun. Ez nun usten, ona izan daiteke, baina, total, ez da inimportanti. Hemendi pasabalimada zehozoratik izango da. Eta provokatin genuen da gertatzen izan, baina bazion zerbait hor barrenen esatezula, gertatzen gozola. Aurten ere bai, aurten berriro, zeu sentitzen duzu. WhatsApp hori bialdu berriz ere. WhatsApp hori herriari bialdu berriz ere. Iritsi dira, WhatsAppak, iritsi dira. Ea zer dioten. 3 mezu aukeratuko ditugu, bai? Eta begira, hemen denetik dago, jartzen du lehen da bizioak, zierbenan, ru, ondarru txapeldun, eta ondarrutik, haupa Salsamendi. Asko, eta zorionak ondarru. Bai, bigarrengoa ni Oriorekin, ni Salsamendirekin, bibazu Jon eta bibazuek. Eta azkenekoa, haupa Orio larun batean bandera etxean, bibazu Jon. Hortxe. Eskerrik asko eta animo da.